Mentxe nago, izugarrizko beroa dago hemen, atzean mezkitatxo bat, beste aldean kopto ortodoxoen katedrala, da, Egiptoarena, eta aurrez Abu Dhabiko katedral katolikoa. Eta hoxe, bisitatzera sartuko naiz. Plazak izena du tolerantziaren jardina, eta gogoan hartzen da, bertara Frantzisko eta Santuk indako bisita. Oso polite da, mezkitari eman dioten izena, Maria Jesusen ama. Gogoan hartuz, Islamean, Jesus profeta bezala konsideratzen dela, eta bere ama Virginia dela ere sinisten dutela. Hau da kopto ortodoxoen katedrala, Egiptorrak dira, eta seguru esko hemen komunidade haundi xamarra egongo da. Eta hause bertako katedral katolikoa. San Joseri dedikatuta dago, hemen pentsatu behar dugu katoliko asko daudela, 1000 gora badaude, 100 herrialde ezberdinetakoak, horregatik mezak gehienak inglesez dira, baino hizkuntz askotan ere egoten dira mezak. Hemen eliz originala beste toki batean eraiki zen 1962. Urtean, baino gero 1983. Urtean beste oraingo toki honetara ekarri zen. Bertan San Jose dugu, hortxe, retabloan, Jesusekin basamortuan. Eta hemengo, hau da, Abu Dhabiko sheikhak oparitu zuen eliza eraikitzeko terrenoa, aurreneko eliza eraikitzeko terrenoa, eta hemen egon zan baita ere inaugurazioan. Horrek ere erakusten digu halako gertutasun hori, errespetu hori musulmanen partetik, bat ez da beti hala izaten, baino beste askotan bai hala izaten da, eta guk ere modu hortan jokatu behar dugu. Hori da Vatikanoko bigarren kontzilioak eskatzen diguna, elkarra respetatzea eta elkarrekin elkarrizketa hori sortzea. Hemen ikusten ari gera bertan dauden santuk, pentsatu behar dugu leku askotako katolikoak daudela, horregatik santu ezberdinak ikusi ditzazkegu, San Charbel esate baterako Libanokoa, Santa Rita italikoa, Padre Pio toki askotan devozio handikoa, Perpetuo Sokorroko Ama Virginia Filipinasen izugarrizko devozioa daukena, eta abar. Pataio Pontearen hemen dau, dago Lurdesko Ama Virginiari dedikatutako kapilatxo bat. Lurdesko Ama Virginia oso unibertsala da, eta munduko leku askotan arki dezakegu. Eta besteak beste, hementxe Abu Dhabin, Arabiar Emirato Batuetan. Badago, katedralentik oso gertu, eskola katoliko bat. Hain zuzen ere, bertako katolikoek nahi izan ezkero, beren semealabek edukazio katolikoa izateko aukera dute. Obispoa ere hemen bizi da, Arabiako hegoaldeko prelatura bikariatuko barkatu obispoa, eta ondo-ondoan badago Santa Teresitari dedikatutako elize. Eta Abu Dhabitik ongi seitu denak.